Astera doan legealdiari begira, orain hasiko denari begira, zeintzuk dira EAJak Madrilgo Kongresuan defendatuko dituen proiektu edo egitasmo nagusiak, edo zertan oinarrituko da alderdiaren jarduna Kongresuan? Bueno, guk orain arte egin dugun bezalaxe, gure jarduna neurri handi batean behintzat, gai orokor batean oinarritzen da. Eta da, euskal interesen defentsa orokorra egitea. Hori horrela esan genezake momentuetan, eta ikusirik ze haize beltz datorren, esan genezake gure autogobernuaren defentsa sutsua egingo dugula, eta bi alor nagusitan, alde batetik daukaguna defendatu, inok ez diezagula ikutu, delarik kontzertu ekonomikoa, dela kupoa, dela transferentzien alorra, beraz daukagun autogobernuaren babes edo blindajea, eta bestalde, oraindik falta zaigunaren aldarrikapena edo reklamazioa. Eta falta zaiguna alde batetik estatutuan idatzita dagoena, eta oraindik transferitu gabe dagoena, baita ere estatuaren eskumen diren azpiegitura eta egin beharrak Euskal Herrian bete ditzala, bere konpromezuak eta bere bete beharrak, eta hirugarren alor bat litzatekeena, hau da, defendatu bai daukaguna, baina horrek hori ez dadila oztopo izan gehiago eskatu ahal izateko ere. EAJak bide horretan agian, zentzu horretan, beti jakin izan du Madrilgo Kongresuan batzuekin eta besteekin akordioetara iristen, azken adibidea, Rajoyren kasua, aurrekontuak adostu, handik oso gutxira, Rajoy kargutik kendu zuen zentsura mozioa babestu zuelako, PSOek aurkeztu zuen hori, malgutasun horrek indarrean jarraitzen du oraindik. Malgutasuna politikan beti uki behar da, ezta? Hau da, nola esateko gerria, oso simil deportiboa erabiliz, ezta? Gerria uki behar da, jakin behar delako momentu bakoitzean nola jokatu, baina norbere norabidea eta norbere izaera galdu gabe. Eta nik uste dut malgutasunak utzi behar zaitula, aukera eman behar dizula, momentua heltzen danean, momentu hori aprobetxatzeko, ez? Guri gustatuko litzaiguke, askotan gertatzen ez den zerbait gertatzea, ezta? Hau da, estatutuaren bete beharra edo abarrekoak borondatez izatea. Eta ez momentu batetan beharra sentitu duelako bestaldean dagoenak, ez? Momentu hontan egia esan, orain arteko aktore baino gehiago ere izango ditugu. Orain urte bi aktore berri etorri zitzaizkigun estenara, Podemos alde batetik eta Ciudadanos besterik, orain badirudi beste berri bat ere etorriko dela, ia oinarri demokratikoak ere onartzen ez dituen alderdi politiko bat, ez dizut ja esango gure ideologiarekin ze eritzi duen, ez? Beraz, horren aurrean jakin beharko dugu lehenik eta behin irmo demokraziaren oinarria direnak defendatzen edo zein delarik ere. Eta hortik aurrera hitz egingo dugu, hitz egin bai, baina adosteko oinarri berdintsuak eduki behar dira. Eta baita ere prest egon behar da noski guk aurkeztuko dugun agenda hori behintzat partekatzeko. Hitz egitearen zentzu horretatik jarraitu zagian, hauteskunden ondoren EAJak aurreikusten du Sánchez presidente izendatzea ez den beste aukerarik. Legia esan nahi dut, zuzenean alde bozkatu edo zeharka, abstentzio baten bitartez, Sánchez presidente egitea ez den beste aukerarik aztertzen du edo hartzen du kontutan EAJak? EAJak momentuz hartzen duena kontutan da, gehiengorik, hau da, Eusko Alderdi Jeltzalearen esku baldin badago, eskubiko hirukotea ez dela gobernatzen arituko. Hori da momentuz daukaguna. Hortik aurrera, hitz egingo dugu, ikusiko dugu, ze aukera dauden, ze emaitza ematen den, eta horrek ere adieraziko du. Ze askotan ez baita bakarrik guk ze uste dugun, baizik eta guri ere presidente izan nahi duenak ze eskaintzen digun, eta horren arabera ikusiko dugu. Zentzu horretan, EAJak atea irekita uzten du, Casado ere presidente egiteko Voxen babesik beharko ez luke? Momentuz esango dizut ezetz. Hau da, Casadok adierazi duen bezalaxe, ze uste duen autogobernuaz, ze uste duen euskal izaeraz, ze uste duen gure instituzioez, eta abar luze horretan, automatikoki anulatua gertatzen da Eusko Alderdi Jeltzaleak babesa eman diezaion. Horregatik, arriskuan dagoena da,
alderdi sozialistak Ciudadanosekin bat egingo balu. Eta hori benetan arrisku posible bat da, eta hori oso kaltegarri litzateke guretzako. Aipatu dituzu haize beltzak, espresioa erabili duzu, Voxi buruz arezinen noski. Vox aipatuta badirudi argi dagoela Voxek ez duela ordezkaritzarik lortuko, Euskal Herriko bi erkidegoetan, azken orduko sorpresarik ezean behintzat, baina estatuan erabaki hurrara izan daiteke eta Aitor Estebanek adierazi zuen prest egongo litzatekeela EAJ Voxekin hitz egiteko, zuk ere oraintxe esan duzu, hitz egin, guztiekin egin litekeela, zerri buruz hitz egin lezake Eusko Alderdi Jeltzaleak ultraeskuin espainiarrarekin? Bueno, nik uste dut Aitorrek esan zuela eta nik orain ere esaten dut, hau da espresio bat, hau da hitz egiteagatik hitz egin dezakegu, baina oso zail imposible esateagatik uste dute zer adostu dezakegunik gure izaera ukatzen duen matematekin. Eta haize beltzak ez dira bakarrik Vox, haize beltzak dira Vox eta Ciudadanos eta Partidu Popularra eta gure autogobernua ukatzeko, gure autogobernua laminatzeko edo gure izaera diluitzeko tan dagoen beste edozein ere bai. Ze azken batean hemen badago kutsatze efektu posible bat, zeinean gogorrena batek esaten du eta kanpoan ez geratzeko besteak ere babesten du eta ez dakit nun buka dezakegun horrek. Horregatik haize beltzak da nolabait datorren jarrera politikoa oro harrere, eta hori hasieratik gelditzen ez baldin bada oso arriskutsua izan daiteke. Eta arriskua ikusten da EAJtik kutsatze efektu hori PSOE-eraino iristeko? Adibidez, Ciudadanosekin paktua egiten baldin badu, ja kutsatua dago. Kataluniako afera, Voxen egoera ulertzeko gakoetako bat izan daiteke, eta asko hitz egin da EAJak Kataluniako aferaren inguruan, azken urteotan mantendu duen perfilari buruz, horrek eragina izan du gainera, Alderdi Jeltzaleak bere Kataluniako aliatu klasikoekin, konvergentziarekin edo konvergentziaren inguru politiko horrekin, dituen harremanetan ere, Kataluniako aferan mediatzaile izate ahalbidetu duen edo ahalbidetu dion ekidistantzia moduko hori mantentzen jarraituko du legegintzaldi honetan ere EAJak sententziaren ondoren? Ekidistantzia ez dut onartzen hitz hori. Guk ez du ekidistantziarik izan alderdi katalanekin eta ez da gutxiago ere hor epaituak eta kartzelan daudenekin. Gure kide dira, erabat babesten ditugu eta ulertzen dugu nolabait edo beste beraien egoera. Eta beraien garai momentuan egindakoa ere, bere momentuan babestu genuen da babesten jarraitzen dugu. Beste gauza bada, ea guk berdin egingo genukeen edo ez, hori beste histori bada. Baina momentu honetan, bide ezberdin bat hartzea hartu da, kataluniarrek erabaki dute soilik ikuspegi katalanakin egin nahi zutela beraien kandidatura Europarako, eta gu ja sinatu dugu adostutako dokumentu bat, hauteskundeak eta gero elkarlanean aritzeko Europako Parlamentuan. Beraz, ekidistantziarik ez dago. Eta sententzia eta gero ikusiko dugu, nik uste dut zoritxarrez eta tamalez iruditzen zei sententzia nundin orako izango den, eta horre ere gure babesa adieraziko diogu, orain arte adierazi dugun bezalaxe. Egia da, zuk esan duzun bezalaxe, Voxen fenomenoa Kataluniaren ondoren sortutako zerbait ere badela, baina ez da bakarrik hori, larbatuta zegoen zerbaiten adierazpena da. Hori ez da egun batetik bestera sortzen. Zerbaitek piztu egiten du, baina frankismoa Espainian oso luze izan zen. Eta gero beste nunbaiten egon dira, agian beste nunbaiten egon dira. Eta era berean, Europatik datozen zenbait haizek ere, pixka bat hori ahalbideratu dute, ezta? Hungarian edo Italian edo Austrian eman diren fenomenoa bezala, ez? Hauta, betiko ultraeskuin klasikoa, ez? Migrazioaren kontra, xenofobia, identitate nazionalaren ikuspegi, xenofoboa eta abar, ez? Haize beltza ez da beraz Vox bakarrik, jarrera orokor bat izan liteke. Haize beltz horren baitako alderdietatik beti aipatzen dira independentistak eta nazionalistak. Eta nazionalistak diotenean, hor sartzen duten alderdia da EAJ. Zer erantzuten du EAJak horren aurrean? Zuk nun sartzen duzu. Galdera egiten dut, hau da, hori kazetariek erabili duten hizkuntza bada. Ni nire burua abertzale independentista bat daukat, eta era berean nazionalista naiz, niretzat gauza berdina delako. Beraz, terminologia erabiltzen duena bera jakingo du, zer esan nahi duen terminologia horrekin. Nik nire burua Eusko Alderdi Jeltzaleko kide naizen momentutik definitua daukat. Autogobernuari begira jarrita, transferentziak lehen zeuk aipatu dituzu, 40 urte eta gero oraindik ere eskumen batzuk transferitu gabe jarraitzen dute. Sánchezekin egutegi bat adostu zen, baina zentzu guztien arabera pinta du, irudiru ez dela beteko.
Bueno, hauteskundeak etorri dira tartean, eta nolabait edo beste hauteskundek bai desorekatu dute guztia ere, ez? Bueno, hauteskunde kanpaina hasi baino pixka lehentxeago azken transferentzi bat lotu genuen, momentuz jada Euskal Errepide guztiak Euskal Erakundeen esku daude, eta hori positiboa da, nahikoa da ez noski, baina positiboa da. Eta zentzu horretan, ez dakit alberatuko den edo ez, baina guk esikituko dugu eta eskatuko dugu hori bete dadin, ez? Ez da onargarria, dudari gabe, ez da onargarria 40 urtetan horrela ibili behar izana lege organiko bat betetzeko, ezta? Eta hor, estatuak bere esku uzten du betetzea edo ez betetzea, besteok egin ez dezakeguna, ez? Noski, hori kritikatzea oso erreza da. Nere galdera da, eta hori baino hobeagorik norbaitek lortu aldu? Beste bideren bat erabilita hobeagorik lortu du? Ez. Hortaz, nik uste dut daukagunaren gainean errotu behar dugula, etorkizunekoa ere, delarik hobeagotzea, beste harreman bota bat, naziotasunaren onarpena, aldebikotasunaren onarpena, baina hori daukagunetik eraiki behar dugu, dudari gabe. Eta daukagunetik eraiki beharreko etorkizun hori, puntu bat erte behintzat, autogobernu ponentzian, legebiltzarrean landu den gaia da. EH Bildurekin lortutako akordioaren ondoren, orain artikulazio prozesuan dago. Proiektu horrek ordea, Madrilgo Kongresutik pasa beharko du, eta ikusita testuinguru politikoa gertaliteke, gertagarria da, probable ere esan genezakego dela, Madrilek ezetz, esatea berriz ezetz esatea, legebiltzarrak onartutako proiektu bati, proiektuan gertatu zen moduan. Horren aurrean ze jarrera hartuko luke legegintzaldi honetan gertatu bailiteke EAJak Kongresuan? Jarrera, printzipio demokratikoen defentsa sutsua. Bestea izan dadila okerreko bidea hartuko duena. Bestea izan dadila ukatzen duena. Bestea izan dadila debekatzen duena. Printzipio demokratikoak eta sendotasun demokratikoa ezin da inoiz hautsi. Eta zentzu horretan berriz ere eta egin beharreko guztietan egingo dugu ahalbidea. Eta ez badigute debekatzen iritsiko da momentu bat, zeinean herri honek bere gehiengoz eskatuko duen hori hala izan behar duela. Nik ez daukat inongo dudarik, arazo politiko hau egunen batetan erreferendum baten bidez erabaki beharko dela. Eta erreferendum horretan askatasunez eta demokraziaz eta legalki erabaki ahal izango dugula euskaldunok zer izan nahi dugun. Eta hori iritsi arte, beste norbaitek, beste bide hobeagoren bat dagoela eskaintzen baldin badit, aztertuko dut, baina ez dakit dagoenik beste bideren bat. Ze bide unilateralak ez dakit noraino garamatzan. Behar bada aldarrikapenak egiteko, eta behar bada norbera oso sendo sentitzeko, baina ez dakit konpontzeko balio duen. Eta ni gustatuko litzaidake jarduera demokratiko bat, zeinean guztiok askatasunean eta inungo arazorik gabe erabaki dezakegun gure etorkizuna. Zentzu horretan, Kataluniako bidea izan da alde bakarreko bidea, eta ez du oraindik edo oraingoz emaitza positiborik izan. Ikusita Pedro Sánchezek kanpaina honetan egin dituen adierazpenak, azken tertulietan egin dituenak kontutan hartuta, ezetz. Alegia, ezetz dela, eta ez dela erreferendumek izango, eta ez dela independentziarik izango Katalunian. Hala ere, bide legal horretatik jarraitu liteke, jakin da Espainiatik baiezkoa lortzea ezinezkoa oraingoz behintzat dela esan dezakegula? Galdera horri erantzun nolabait ideologiko ematekotan, esan genezake, niri gustatuko litzaidake Pedro Sánchezek baietz esatea, ez? Ezetz esaten du. Bueno, talka demokratiko bat eman daiteke. Jakin behar duguna da, momentu bakoitzean ze abiadura jartzen diogun eskakizun horri. Ze masa daukagun atzetik, ze herri mugimendu daukagun. Edota gure nolabait edo beste eskari direnak, gure asmo direnak, horiek ze puntura arte daukaten atzean gizarte bat indartsu horren dutzeko. Politika azken batean da momentuak eta abiadurak. Eta horren jokua da azken batean politika gintzan jakin behar den aurrera eramaten, ez? Behar bada momentu egoki batetan abiadura handia ez da komeni, eta momentu egoki batetan abiadura txikiagoa hobea da, edo alderantziz. Baina edozein kasutan hori da jokuan dagoena eta jakin behar dena mugitzen. Ezetz politikan askok esan dute gauza askori buruz, da gero baietz izan da. Eta ezetz esaten ziguten baita ere pentsioak ezin zirela igo,
eta guk beharra izan zutelako baietz lortu genuen esatea. Beraz, politikagintza fondoko karrera bada. Sprinterrek margen gutxi daukate politikan. Eta nik uste dut herri honek demostratu duela, pazientzia baduela, baina pazientzia eukitzeaz gain, inoiz ez dela oinez ibiltzeari guzti behar pazientzia eukita ere. Amaitzeko, ikuslei begira, ze mezu helarazineko zenieke amaikako ikuslei? Bueno, nik esatuko niekena da, momentu honetan berriz ere hauteskunde hauek euskaldunak ere badirela. Zeren, Espainiako gobernua egoteaz jokuan dagoena da, euskaldunon interesak Madriden zeinek defendituko dituen, eta ze jarrera hartuko dugun gure interes horiek defenditzeko orduan, ez? Nik uste dut gizartea konfiantza eman digula urte askotan zehar, ez digula hutsik egin, eta orain arte jarraitutako bide zuzena izan dela denborak eta ingurukoek ere demostratu digute. Beraz, eskatuko niekena da, boto utila deitzen dena Euskal Herrian, Euskal Alderdi Jeltzalearena dela, guk eragingo baitugu, alde batetik eskubiak gobernatu ez dezan Espainian, eta bestalde gure autogobernuaren defentsa.